Jarraituko dugu ikusten zen etekin atera diogun ClipPad plataformari. Bueno, hemendik aurrera egingo dut ClipPad barruan, baina zue gogoratu beti hau egingo dugula partekatzen, konferentzia batean sartuta eta hemen egingo duguna orain, beti ikasleekin partekatzen edo. Venga, ClipPad horrian nago, hemen badaukat nire erabiltzailea, baldinez badago egongo da login edo horrelakorik, sakatzen badut, agertuko da nire ClipPad basea edo. Venga, hemen egin ditut froga batzu ja dauden guztia frogatzeko, gauza web batzuetan niretzat berria dira baita ere, hau ezagutu duela gutxi, eta orduan joan naiz frogak egiten ikusteko. Venga, hor gaudenean, egin behar dugun gauza bakarra da berria, eta ikusi ditugun aukerak. Venga, joango gara ikusten gehien erabili ditugunak, eta, baliogarriak direnak, baliogarrienak direnak gelarako. Venga, hasiko gara kalkulu horri batekin, eta zakatzen badugu kalkulu horria, hemen agertuko zaigu berriro leiho hau, hemen gogoratu iraungintze data jarri aldiogu, noiz utziko duen funtzionatzen arbel hori, jarri aldugu hemen zenbat hilabete, zenbat egun edo, eta gehitu aldiogu pasaiz bat, sartzeko pasaiz batekin. Venga, utziko dugu horrela, normal, dokumentu hutsa, eta sortu. Eta ez dago besterik, hemen badaukagu kalkulu horri bat, egongo da partekatuta ikasleekin, eta orduan, idazten duguna, haiek ikusi, eta haiek idazten badute, guk ere ikusi. Azken finean, kalkulu horri bat da, besterik ez. Baita ere, komentatzea, guztietan, hemen agertzen zaigula txata, badaukagu txat bat, bai arbelean, bai dokumentu guztietan, txat bat, ikasleekin, hori elkarrezketa mantentzeko, gauzak egite ditugun, bitartean. Orduan, hori txata itxian dugu, eta hemen lan egingo dugu, hori beti bezala. Jarriko diogu izen bat, eta nahiko izango da, lan egingo dugu, eta izten badugu edo gueltatzen bagara gure horrira, hor sakatuko dugu, eta gueltatuko gara gure horrira. Eta hor badaukagu ja, kalkulo horri berria, hau da, eta jarraitzeko nahi badugu, berarekin lan egiten. Venga, egingo dugu beste bat, kasu honetan, testua beraztua, eta testua beraztua izango da, berdin, utziko dugu hau dagoen moduan, izango da, testu editore bat. Eta testu editore horretan, joango gara idazten, eta ikasleekin partekatzen. Berdin. Azken finean, testu editoria besterik ez da. Orduan, bi aukera daukago baita ere, bai testu editore bat edo bai kalkulo horri bat partekatzeko ikasleekin.